Ongi etorri guztioi, Durangaldeko telebistara, ondoan duten hemen jarraitzen dugu. Beste gonbidatu bategaz, badakigu, denok dakigu, martxoak 31 dagoeneko gainean daukagula. Eta pasadan astean hasi ginen ja Durangoko bombardekatari buruzko programak burutzen eta egiten. Gonbidatu desberdinak izan ditugu, zara zen fasistako Eduardo González, eta baita ere gurekin izan da Durango 1916ko Andoni Barreña kidea. Aspaldidanik gogoa geneukan beste pertsona batek hitz egitea, bere testigantza oso importantea delako, Pilarrek oso urte gutxi zeuzkan bombardaketa izan zenien. 7 urte, hain zuzen dere. Usteot, momentu horretan, 87 urte dauzkala. Pilar Madariaga da, Durangon bizi da, Durangarra, edo ez dakitatzen darra den, baina berak esango dozku. Pilar, bueno, egunon eta eskerrik asko, ze zabaldu dozko zure atiek, etxeko atiek, eta zugaz askoz, bueno, askotan itzein izan dut, ez, kalien zeier, ez, eta kontatu doztasuz gauza asko, bombardekate buruz, zezu, 7 urtegaz, atxondon bizi zinen, ez da? Zu Durango ez dakit zenbat, Durango zenbat urte dara mazuz? Eskondon itzen dut egez jau, berrogeta 16. Berrogeta masai. Oin, deko zuz, 87 urte, ez? Bueno, eta 7 urtegaz, bombardaketa izan zen. Eta ondo-ondo gogoratzen duzun... Atxondokue hori da. Ondo ezagutzen duzun, edo gogora buruen ondo gorreta dukasun egun bat da, ez? Bai. Askotan kontatu duzun gertakizun bat da? Bertan pasona bana dana. Dana dekot goguen, buruen. Hori ezin astu? Eh? Ezin astu? Ez. Ze gogoratzen duzu egun hartaz? Ba, aite difuntue daitu zila birriten presentetako. Eta zan ormara joteko. Da, irugarren nien adetua behar nien atien, horretako lehen txua utorro zan, lehen guzua bizizangua zan, da, solde hoben, anbotosten. Da, etorro zan, da, arka ikusi aban, ze panorama dauen, aspen, mataderuen. Hane, kanpo santure, birie dauen lekuen, lehen mataderu eguen. Da, han, da, haman egarra zegoen eskatzin, da, zer pasetan da, eta. Osaba, etzakuengo, eh? Zeura inkaz, etzakuengo. Etortu mexatzuz bile, juen. Derri horkoen bizute. Bai, ostantzin etzakuengo, ez tozurtengo emetik. Da, antxe diskutitzen dauzela zukaldien, atien daitua bien. Feliz Madariaga, da nire amak egin txilizo bat, pentsatu, ja, irugarrenez bile datozela. Da, juen zan lehen guzu, da bai, hemen dau. Da, bueno, deize dauko, eridu jasuten jueteko soliubera. Soliubera? Soliubera. Etara abien, da furgonetan, bik eru abien, soilu bera dantxe salbeu zan. Ostan ziren, iru arrezun bazan, nike gura haite difuntuk esoskun sekule zaten, da gura horrein bezaban ez, isenik eta zerra zaten, baina nortzu ziren, nire lehen guzuek zetu abazan. Bi eiz jau esan ormara, da beste lau, pistolak eskuen da. Da, bera pasau, da etxe barriko aldara, kaminure pasau zanien tiruek entzua abazela. Da fulano eta fulano duzen die, ba nire aite difuntoi konta gutze zen berak. Gure aite difuntoi guztoskun sekule zaten, eusekule zein gehienak eta. Gero, eta gainean gauza asko eta baina krisizan, nortzu ziren pizkara da bera, ero, han ibilizienak ez, baina zeintzu ziren beste kaldekuek. Laprotan ibilizienak gurien, da gurien edo zebetzan geratu etxien, dana ostu abi. Dana ostu nebi? Dana eusuen da oin be. Oin be gauza asko daz, eusuen, nitak iten baserri baten, baina zelan esango txut, oin restaurantak egoso da. Lehen etxan, lehen baserri zesa. Da, gure txeko Busterz eta Goldi eta Laizak eta da, handaz, danak oin behar. Baina, ostu nio bien. Eta etzien... Guretik erua bien, guk urten emisi gainoen, derri hor urten emisi gainoen, ipini oskuen, aite eruen da gero. Urrengo goxien, furgoneta bate, soldo bietor zienan, da urten emisu emetik. Da derri horra, ba, urtenen behar gura ma iru umeaz, beste tia bat Naparraan eskoduntauena hemen euen, segizuna eru otzien hortiz irte segizien nuen euen,
da ume txikiz zazpile betekoaz, geuaz egon zan, da, abe baite, gura mata, tia, umiekin, dan urten gainun da, joan gainien, emetik, zerera, mendatara. Osa, azpetik, mendatara joan zenien? Mendatara, hor furgonetan erun gainu esan, mendatara. Eurek eruen. Da, mendatane, alie borduko, kamino guen apurtute, bombarket daketi ero, izin zaren txuri, eta apurte zia bien pasau. Da, orduen, gura ite difuntue, enteretan sandana, gun undi nora gabesen txuri. Da, han baserri baten itxin gainu esan horrek soldebok, da, eure martxoa bien. Da, urren... Ez zelan, zekien zure aitzeke... Ba, ez dakit, nundik enteretan zan, ze urren... Entera baitzen zan zuen bai, norantza edo... Norantza, gabesen ero, nundi nora. Da, urrengo goxien etorri jaku naite, beste furgoneta bat, beste lagun bat, ze arabaserri de gutopetan. Da, handik erun gaino zuen Gernikera. Da, gero Gerniken paso gainoen beste denporia. Osa, azpetik, mendatako didien, mendatan egon zinien, bebai ez, eta gero hartik Gernikara. Bai. Eta Gernikan zenbat... Nasako hortan Gernikan zenbat egunen gaino zen. Baina urtiek edo... Ez, urtiek ez, ez, egunek, egunek gaino zen, bai. Eta gero bueltan ez dabe azpera? Da, bai. Da, gero, daitu oskuen azpeko batzuk han Gerniketik pasau ziren, izenak eno izaten. Ez da bien. Danak ine tratetan dut eta bai. Alaba petanak alkarraz da bizte, humi epe baita ez da gure jale. Ez, izenak ez da, zuko horatzen duzuna. Bai, neuko horatzen da. Gerniketik pasago nien nien, etor ziren lau ero bost, kaminotik horretzen zaren, da guri errepauzku nien hane eskina baten, daitu oskuen da, neuri daitu oskuen da. Amanun da, da, etxien, da, zaizu etortuko. Amakun zan, eta eserre, ezea, salba guru osu, etxi dana zabali da, da juen. Da, orduen eba, gura ama beste lagun batekan, Gernikako batekan lagundu dutzen, da, bizek etorri zen, da, gumiekan etxite. Da, guaz nahazte, hau esan azpeku, beste iru iru lau, neskato. Da, guan geratu, eta etorri ziren eurek. Da, etxie, etxite hauen, ondo etxite barrez. Etxite zeuen? Bai, baina, apropos, ja bien. Laprotan egin dana, da gero itxite. Da, zabali deula dana esan, da juteko. Da juen zanien dana itxite. Da eskerra gura make, etxien ostetik, oine sartzeko daukia ipinite, baina galineru hauen da, handik trampi hauen, zerien da, zelan solde begurien egon zienak, enfermeizi eukien. Aitxite geuken, tejaman amokor bat, eta han eukien karpinteizia. Dana desarmoa bien, abeteroa bien dana. Da, handik trampi hauen, baserrezetan, satsak eta ateko landara, eta noen da, trampi gura makordu zan da, agora bota, eta handi sartu ziren. Da, hine, salbautu egaz, plana, barruen, soldeok enfermea izan, da nien libre biltzen zin, ate danak zabalik eta, da. Atik itxi bada bez, ezin eketxin sartu bai, zabalik bado baten bat, sartu egin eta dana zabalik eguen. Da, sartu ziren, da, urrengo goxien, nundatu zan kamioi pera, Esa otzienak, etxea torteko, ati ero dana zabali deuna. Zuen bilo ez dara edo? Ba, ez, ba, kamine pera ez da, nultz jungo ziren, berutz. Da, ikusi haben nien bentana, eskatzko bentani zabalik, eta ba, bate bat etxien barruan sartutu dugu lagura mata, orduen giltzek entre hau zuzan. Bai? Gero entre hau zuzan, bai. Da, bueno, gura makin jau, haitxe, eh? Zeran gogoratzen duzu, hane etzera sartu eta... Ama kontutu hori. Ama kontutu, zuketu zuzu. Nik ikusi esen nion dino etorri bai nenguen. Nik gero konta ustiena hori. Amak eixe kontotaban, haitxe, baina haitxe tranquilago zan dezaban gure esetan jaleo, ikeuki, zeakin, ja, beste baina itzien gura, pentsesu, dana hoste gura ma jostun esan, dorduen etxek etxe makinia zibiltzen zin josten da, da beren arreoko isarak estreño behar garma zuen, da, are betanak gero abizan da, eusokuek, zelan egin lekio hori, Neguen denbora txar da, jokuen juta ziren, bat ere etxe batera eta bestien bestera juta ziren eusoku edanak eta inbitea guek jokuen juteko txokolatien gutzela eta amak isoi dagoela eta juteko alabi bildu esaten. Da nire iseko oite, dana ere, ba, guen ziren, sortziero, jokuen dartzaldi pa ez da, guen ziren da. Haren gizu esan, hoien jarretxe panteu eta gura hemen isara barrezekan, ipinitxe, ahakuten daneak ikusi da izan, handak usela. Gura emak ba, erne honda esatutzen, aita akortan osuri torrutxaren negarra eta jokine, aitek esatutzen, jokine, ba okusun, ez dukuzu haren nesezidaik, ez dut dizfutuko arepe. Zuk nahiko dukuzu dukun aportxua azbe eta konformezin zait esatzen. Inmungo notzen hormien kontrara ez da izer bak izer da, aita bai, zer da jarretxe panda, haren gizu izen da hori, da nire isara ederrake, han, ipinitxe berak, olakuek.
Elakoak asko, ez da? Zuen, ba, asko. Zuen, eta, bueno, Durango bebai, bai, eta, bueno, leku guztizetan. Toko jate pasatie, ba, bueno, han errekazki. Hori bombardaketaren ostien izan zen pili? Ez. Bai, hori esen zan gero, jun gainan nien gero. Da, bai aurretik, gernik eta juen orduko, zemat hainek eta aldi egin gaino zen, arrekara, arabera, refugizue dauan, hanea, zuazpera, jundan zar. Gure txi baino bera txoa, han buelti hartzen dana, han azpuzen dau, refugizue. Da, ziren hiekota ban inguramak eta hini, askabentan ara. Bezien, askabentari, ba, arrisku izetzen dan, peligro egez, da, ba, antxe zein, da, ego neutu horretan bizit, da, hainek iti emartzen da, urrengo aldi zen, arabeko errekara bebai. Da, handik ikusi gainuen, hini, bomba bota da biz, da, bomba bat, uz gauan, aga, ba, ikusten gainu zen, abai horiek. Nundik etortzen zein, abai horiek, han bototik? Beste kaldetik. Bilu balde, ez, emetik, apatatik ero hortik. Nik ez dakit dire zeinu ez lan, esatu zuzu zu, eta. Behek aldetik, tortu ziren. Da, ekusten gantzua, hene, bombia bota da bieta, haute beste, gu errek eskenean, hainkak errekan urtan zartu, hane, urrek eta usan, da, ikuek eta zein, eta anazpizien gordeta, eta a bombia jesuzan, apatako elixan. Guk ekusten gainoen, ba, gaur eganea da, torla pesta gainoen, da, apatako elixan jesuzien, bomba bi. Zu zazpi urtegaz. Zazpi urtegaz, bai, eta nik horiak orten ez. Zola nahi arrebak eta ama. Bai. Eta haitxe, bai, gero. Haitxe gero torzan, agertu zan, gero agertu zan, haitxe, bai. Zenbat bidere junzien bombak eta botatzera? Ai, hori nasako. Baten birritzen edo? Ez, gehiago bai. Iru ero lau bider bai. Iru ero lau bider bai. Bai. Eta baten bakarri jose zan, Elisa? Nik hoxe akordu den dauket, bat. Da, guk esate gudu zen, etxien amai. Ama, ba, guk ikusi du bombi eselan bota da bena, abai jotik zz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 
apatako elixian jauzi da. Apatako elixia erdi inguru apurtu da bia. Elorzen bebai jauzi ziren, bebai, Durengo bebai jauzi ziren. Bai, Durengo bebai, Andramarin bebai, nik egizena bia, Durengoko asko. Akortan hase, Gerniketik etorri gainean nien, amata, ja, hemen eusan. Da gu etorri gaintzen zen, zeiero, neskato, soldo batzuk etu zen, furgonetiaz gau ikarten. Da Durengon geratu gainean zen, Andramari onduen horre, oin pausta daun lekuen, hor zerrauen, lehen merzeizan bat, txikitzen bat, fruteizia, eroz da, zeo zerrauen, fruteizia izango zen. Zer, niak hortan azgu ikarga inun gozie. Da, soldo gaz azkoen, bueno, ez daro zaki, media hora hazi, enseguida vamos a beniz, da, ino, agun zin eur, da, egotekoan. Ini bukan laranjak, olako zati bat, egun apurtutu, behi, da, ikusi, ini laranjak, zagarrak ez duzkoen, hain besta, tietzen zemen, beba, usan zagarrak, arbolan, hartzeko gureine. Baina laranjak, eta hini eta makurtute bat sartu zanan, latxeat derra, bat sartu zanan, laranjak hartzen da, bat, bat entzako, bestu da, bestu entzako da. Azkenengo atara hor duko, etorri ziren soldegok, etorri ziren da, kien da zai, robando naranja, no seko, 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 no Ez hosti, bai, han beste kaldeko horman, ez tozuz ikusi ama, pumban zehate usan. Metraia edo. Bai, markak, gero alabak ez hosti, erantxe edo eta, ba hor txeparien beste kaldetik eguko laranja garrapa baino da hori gogun dugu. Baina, hini gure gozi eta laranjo kendu eskuzan atzera. Hori pili, izan zen Durangon bombardaketa izan zenien, ez? Gero. Eta zelan zeuen Durango zego, goberatzen duzu Durango hartaz? Bai, gero gu aspera jun gainen da, guk orduan eskainoena, etxetik urtetan, inora be, aspetik. Gero gora etorri zenien, ez? Andra Maria inguruen egon zenien, ez? Durango da, baina gero Durangotik ara. Eta Durango zelan zeuen goberatzen duzu? Durango banien azakortetan zelan, guen etorri nintzenien, guk aixe akortan, baina gero aspera erun gainu izan atzera, eta gero orduan eskainien tortuzan. Nik amairu urtaz, eine pilaik egun in otubrien kumpidu amairu urte, da Samblastan gunitzen Bilbora, ja amairu urtaz. Urte biko euskera... Samblastetara? Bilbora? Bilbora, krisiara. Hene, aitek ere lehenko belarronduko du mozten, ez? Zeba? Ba, aspen danak euskera, eskenkizen erderek, eta maistrak etortzen zaku zen beti galiegak eta andaluzek, da eskenien alkartzen da, beti ara regliaz, atzamarrak apurtutu, belar joko dola, esula, Da baina ba pilaik egun nik amairu urte ina zen pentsonoan eskoladia amaitu utela ta banoi etxea ta aitek barru se sekule guri belarrontuko bez beikuni ez beneiku gainuen da esanaban aite hau da posa ez noi gehiago eskolara amaitu utelakotan da blid hormien kontrara nire istiatzetik eta fulana seatik jona batik bata bezkenki zen da handi 5 minutu urtetan da oso kaldetik eta pili ona
Ine ontsi mo beste beste bat. Neu da. Ba noi ta zuk ez dakizu hori eselekin na esan. Ostan zen kartzela oso ez da bai. Nik nek zen orduan kartzeli zer zan be. Aspetik eskainu nio hau. Kartzelera zer gaitik euskara zitze egitek? Bai. Hori izate harren ba. Da. Zu handik sortzigun ero, pasau ziren da, handik lehen trena elor joa guen, apatatik elor joa eta aspetu zeuen. Oin ez guen bierda, kanpotik eusen dana, beti gure txiele lehen guzan da, han entretan ziren, aspeko dana entretan ziren, errire juen orduko. Da, niri da ikusten ortu, nolketan ba, gue, pilaik agune jaizia. Da, pili ona. Urte biko guru zu etortia krisiara bilbora eta bai, lehenko momentuen, bai, gero kaxat neharretie baina. Da gura amak, hine horrek ez daki eze behiten da, nola esizu buru bero, ontsi da bile eskola ez da bela jungure eta buru bero bero ingeta esizu, holako ikizan da dut, ni bioteneako hauen magi da ahetsuri ba ekerren handik eguzabak eta bieldute garziaren jontia zan. Da, bariku esan da, bueno, astelenako maleti berbat urte biko bilbora. San umie euskara erakusteko. Neukerdera lehen hau ikasi nahi nahi euskara baino, bai alde lehen goile pasu nahi baino, nire hogera joan da gaba guztu zen nahi arrasen. Euskara bakarrik eta erdera, euskara nahi baino entzuten bilbon da, eta zelan arleguten azen, hemen urte bizen, gero hogei urte ina oza. Urte biko joan deskondu hartien, hogei urte, bertan. Ba, bueno. Zeran goratzen duzu, pili bombardaketa gerra ostien eta zelan rekupera usan zan dana? Eta... Gero gerra ostien da gero, ja ez, Bilbora junitzen nien da gero, akortan haze, ba, hanbe berbaitea abien da, ba, zelan asko jun ziela, frantziera eta handik, martxoa bila eta urte, han entzundu bai, bai, ostan ziren nazakortan, geroko iken nazakortan. Gero nik aurre, ba, graute, graute. Garabotu dugu eta aixe zazpi, da arek moruek eta bentanan gu, da mendatan akortan, haze, ba, juetiaz batera, ba, gaban pasako nioen da zen, olen bentana txiki bat eguen. Da, turbantiok, jene, horre zerreta die. Da, ane, nire aiztie, neuzi zeu, ani baino, da, arek, horre di, moruek, horrek izango die, betxuz lako zea daru izan ez erien, da, landatik, ba, la batalla erosaten da, noi, ba, jo izan, da, ra, punto eskuen bentana dugu, ra, ba, majartu gainin da, barru sartu gainin, da, isilik. Ba, horrek, horrek zerok badukaz goguen. Bai, hostan da, gero, paseu sanien ja, basora juen, ikusten eroan basoti, beltien ja, zerin da, bagu kuadrilien, eskatu kuadrilien. Da, bat anegarrez da, bat ainkabari, bestie, beso barik, eta hori baduk sartute. Sokorreme, sokorreme eta gukerdera ikizken gizion hor duen zer, eta haitxu gezu handik eta sokorreme eta guzer sokorri du. Bat hainkabarik, bestie, beso barik eta eriduek, jaso barik ondino, handi zier, hori akortan az. Baina besteik, hola nena zakortan, gerokoik. Gero zuia... Gero gurien etzan, berbaik itxen, gure haitek galazota duken ama ibe zer eskontetio ume hartien. Da nirien eusiz ez etzuzuzuk, baina bindu itzuzuzut, frantzestan profesora duguna. Da, areke, zazpi urte hartien egon zan, aititaz da mamaz, da, areke gez edo eki, txikizek, baina txikizek ez da jakin untxu hartien, erakotzuko zutor, ikastelako deize eukina banien, zertzu preuntak eizti izan. Da, orduin txek hartien txikizek, ze zei urten aldi edo eukien, eusizek eta txikizek, Dizek izan arek zera, ondino gaztetxu hau, da, ama, horre da noke, da, zuke isi, da, danakin berbait uste. Da, zera haitik ez dote ingo haitzi, ber, zuk danakin ez zabiz kuadrilean, haurekin, umi edana da biz kuadrilean ikastolan lagunek, ik zera haitik esango zutu da, zuri zer da. Miren behu baik izan historizia askoa, haitik ez da mamaz da, neguen da, jokuen da, tia eta danak, eusokuk eta ibilit eta arek, komesta zinuk eta, eta, eta arek entzunde, da, beti haitik egin ondun ibiltzen zan. Aititzu zali, da, are geuzak ezeu, bai, arpez totzuz kontan, izen txik izai, geuzasko, da, horri biltzen ziren gero diskusi nuen, bai.